Aupa denoi eta ongi etorri beste astebete bideojokutan hasteko gidara, hau da, laugarren saioa, azken aurreko saioa beste bakarra geratzen da. Eta beti bestela, gogoraraziko dizuet, hasiko gera gomendio azkar batekin eta gero pasako gera jokuen zerrendara, beti bestela, 5 joku denak kategoria berdinean bilduta. Así que besterik gabe, goazen astera. Eta gaurko gomendioa da, ez utzi gehiegi eragiten besteen gomendioak zeintzuk diren. Eta badakit hau esateko pixkatarra dela kontuaren ukita ni gomendioak ematen ari naizela. Baina horrekin zesan nahi dut, bilatzeko zuri gehiago gustatuko zaizkizun gaiak. Zuri fantasia gustatzen bat zaizu, bilatu jokuak fantasiari buruz. Zientzia fikzioa gustatzen zaizula, zientzia fikzioa. Ni gomendatzen badizut joku bat dela medievala eta zuri ez bat zaizkizu horrelako historia gustatzen, ez da hortik, ze agian, nahiz da oso joku hona izan, nahiz da milioi kasari euki, ez da zuretzako joku bat izango. Bilatu zerbait interesa daukazuna eta begiratu zuk ze beste interes dauzkazun, ze pelikula gustatzen zaizkizu, ze motatako mai jokua gustatzen zaizkizu, gustatzen zaizkizu, ez dakit, sudokuak eta horrelako denbora pasak, agian orduan puzzle jokua gustatzen zaizkizu, baina akziozkoak ez. Bilatu sinergiak nolabait esateko zuk gogoko dituzun beste gaiekin. Eta hori, ez utzi influitzen zeintzuk diren sari gehien jaso dituzten jokuak, ze nire adibidez gertatu zitzaiten, hasi nintzen jolasten duela asko The Witcher 3, oso joku hona zelako, baina klaro, niri horrelako historiak ez ezki gustatzen eta pixka frustrante izitzaiten eta nire burua derrigortu behar nuen hortara jolastea. Eta, azkenean nik uste dut ez dula merezi eta bereziki hasi berria baldin bazera, interesgarriagoa dela zuzenean hastea, zuri gehiago gustatuko zaizkizun gaiekin eta ez ibiltzea hor, eski nola honek jaso zituen ezakizesari, nola hau goti izan zan, nik hori gomendatuko nizuke. Eta gaurko gaia, gaurko multzoa jokoa gomendatzeko garaian izango da multijokalariak, zen hori etzaio gustatzen lagunekin jolastea. Kasu honetan, 5 joku izango dira beti bezala, baina ezberdintasuna da lagunekin jolastela izango dezula, beste norbaitekin bizial izango dezula abentura bakoitza. Eta lehen da bizikoa da Overcooked 2. Lehenengo ere jolastu dezakezu nahi badezu, baina bigarrena zuzenean jolastu daiteke lehenengotik pasa behar izan gabe, eta nik uste divertigarriagoa dela eta arinagoa dela, eta beraz bigarrenetik hasteko gomendatuko nizueke. Zer da joku hau? Joku hau da, ia edozein plataformetan dago, ez dago mugikorretarako, baina kontsola guztietan eta PC-en badagon jokua da, eta sukaldaritza joku bat da, pentsatuko ez du. Agian pixkat norbaitekin jolasteko ez domaten biziena, ez? Baina, kontua da, sukalde bakarrean daudela hainbat chef. Horrek zesan nahi du, zure lagun guztiekin batera jolastu beharko dezuela eta kooperatu egin beharko dezuela eskatutako platerak osatzeko. 4 pertsonekin jolastu daiteke gehienez, eta hori, denen arteko komunikazioa eta sinkronizazioa ezinbestekoak izango dira entxalada guzti prestatu nahi badituzu. Eta kontu zibiliz, oiuka hasiko zera, zuk tomatea moztu bartzen ez, baina zuk letxuga! Eta orduan laguntasunak pixkat frogan jartzen ditu. Baina nik uste merezi duen esperientzia dela, oso divertigarria, eta bereziki sofa batean lagunekin jolasteko, bikaina. Bigarren jokua joku mitiko bietako bada eta Mario Kart da, nola ez, jendearekin jolasteko, ze joku dago hori baino hobea. Sofa batean, lagunekin, palomita batzuk, txutxo batzuk, ezakitzer, eta bakoitza bere manditoarekin Mario Kart karrerak egiten. Osea, ze eskatu daiteke ez, badakizue jokua zerri buruz den, ez da azalpen gehiagin eman behar, 4 pertsonekin jolastu daiteke gehienez, baina hori bai, Nintendo Switcherako bakarrik dago eskuragarri, eta gainera, garesti xamarra da nahiz ta jokua oso zarra izan. Baina, nik uste dut esperientzia borobil horietako bat dela, guztiz divertigarria, sistema oso ondo pentsatuta dauzka, adibidez, geroz eta atzerago egon karreran, geroz eta sari hobeak jasotzen dituzu, karreran abantaila handiagoak eduki ditzazun, eta orduan beti lortzen du, nahiz eta jende hasi berria eta esperientzia gehiago duna nahastuta jolastu, denek eukitzea sentsazioa jolasteko eta irabazteko aukera bat badutela, eta nik esango nuke oso aukerak eta evidentea dela, noski zerrenda honetan egon martzula, bikaina delako besterik gabe. Eta hirugarrena, duela pare bat urte oso mitikoa izan zen jokua Among Us da. Esplikatzeko ez da munduko joku errexena ze asesino moduko bat da ez, nun tripulazio batek, espaziontzi bateko tripulazio baten barruan, badagon bat edo pare bat hiltzaile. Eta beraien helburua izango da, sekretuan beste jokalari guztiak hil behar izatea. Eta orduan zer gertatzen da, norbait hiltzen den bakoitzan, bilera bat dago, eta bilera hortan diskutitu behar da. Nik uste Xabi izan dela, ez nik uste izan dela hau, eta bestea, ze esan zian, baina esan du, eta zegoen ezakin nun. Eta oso divertigarria da, jolastu daiteke ez ezagunekin, baina nik uste grazia guztia dela lagunekin jolasteak. Horregatik ikusten da inbeste Twitchen, igual ez da inbeste modaz pasa delako, baina Twitchlarion artean ere aritu ginean hauetara jolasten ze oso divertigarria da. Gainera hau plataforma guztietan dago eskuragarri, bai ordenagailutan, bai kontsoletan eta baita mugikorretan ere.
Laugarren jokua, tutzlariekin jarraitzen, ezin genuen ez komentatu Among Us nolabait hil zuen jokua, Fall Guys. Fall Guys, azkar eta gaizki esateko, humor amarillo bat da, nun bakoitza jolasten duen pertsonaia batekin, eta helburua den, nivel diferenteak, froga diferenteak pasatzea, hasieran 60 pertsona hasten dira elkarrekin jolasten, eta frogak pasa ala jendea eliminatzen dijoa, eta bukaeran, azkenengo irabazleak korona bat irabazten du. Frogaiek oso divertigarriak dira, askotan dira karrerak, nire gehien gustatzen daiten modalitatea dela, eta ibili bartzea obstakuloak saltatzen, eta oso joku txoroa da, eta nik gomendatuko niokena edo hori, gainera doako joku bat da. Uste dut orain arte ez dutela inoiz gomendatu doako joku bat, begira, hau jolastu daiteke guztiz doan, bai ordenagailutan eta bai kontsoletan. Ez dago mugikorretarako bertsioa eta badaude faltsuak diran joku batzuk, ez plagio batzuk. Nik originala jolasteko gomendatuko nizuek, ez, ordenagailutan eta kontsoletan denetan jolastu daiteke doanik, eta, niri iruditzen zait oso joku divertigarria dela, bereziki lagunekin interneten bidez jolasteko, ze ezin da sofa berdinean partekatu joku hau. Baina, alare, eguneko egon gomendagarria. Zerrendako 5. jokua 2 pertsonentzat bakarrik da, eta It Takes Two deitzen da. Abentura oso polit bat, 2 pertsonentzat jolastu bat dutena, bikote bat bezala, beraien erlazioa salbatu nahi dutena, ez? Eta azkenean, gertatu zaiena izan da, panpin bihurtu direla, eta orduan hainbat eszenatokitik nabegatu beharko dute maitasunari buruzko liburu batek jartzen dituen frogak superatzen. Osea, deskripzio super arraroa, baina oso divertigarria da, bereziki, oso ondo pentsatuta daudelako nivel ezberdinak. Nivel bakoitzan habilidade diferente bat jasotzen dugu, eta habilidade horiek oso ondo komplementatzen dute elkar. Adibidez, nivel batean batek bota dezake likido bat, uste dut eztia dela, eta besteak baditu poxpolo batzuk, eta poxpoloarekin eztiari ematean leherketa bat gertatzen da. Eta orduan oso ondo sinkronizatu behar dira bi jokalariak elkarrekin, eta esan, zuk egin tiro horri eta gero nik egingo eta hau eta bestea. Kontrol aldetik ez da munduko joku errexena, baina niri berezik interesgarria iruditzen zait, dagoeneko jolasten duen norbaitek, sartu nahi baldin badu bideojokuen munduan beste norbait, ze azkenean bien arteko kolaborazio hori oso garrantzitsua da, eta gainera oso satisfaktoria bihurtzen du esperientzia. Kontsola guztietan eta PC-en dago eskuragarri, oso joku polita eta divertigarria, oso graziosoa, umore asko dakan jokua da, eta kolaborazio asko eskatzen duena. Bereziki gomendatuko nuke. Eta honekin bukatzen da bideojokoekin hasteko gidaren 4. atala, datorren astean egongo gara hemen azkenengo atal batekin, baina lehenago beti bezala gogoratu. Idatzi iruzkinak zuen multijokalari joku gogokoenekin, eta saiatu elkarri pistak ematen ea zer funtzionatu dezaken hobeto edo okerro. Agian 5. atala eta gero egin dezakegu berezi bat zuen komentario guztiak biltzen. Hortarako lehenengo idatzi komentario asko, eta eman like, arpidetu, badakizu, gauza guzti horiek. Hurrengora arte!